Ooh, yeah. Soy un zaharra, bihotz berria, Euskal Herria normalizazioa ez da poliziaren ez eta kasko gorrien edo uniforme merdeen esana. Baina guk bai gure abestia daukagu, eta ez dut isilduko ez eta milaka zirena. Eta porra zokin ere, goizeko zazpi, leioan zarata, uniform urdinak berdeak kalean berriz bataz bata. Noraino heltzen da haien boterea, paper batxean zinatutako beldurra besterik ez da. Herri txikiak kalestuak eta aian kamioiak ebeltzak, baina gure bihotzak ez du dardaratzen, kaina berak jotzen. Erritmoa pizten, bai dira gure kaleak, bai dira gure etxeak, baina gure oiuak dardarka dira haien hormetan. Euskal Herria, altxa eta borrokatu. Gazteak plazan, dantzan eta kantuan, alde hemendiko juka orokorrean, baina haiek berriz kasko porrei, irri egiten diote gure amet txikiei. Zergatik beldur dira herriari, zergatik dardara dute gorputzan, ez aldakite ritmoak ez duela katerik, beti haien boterea gure bihotzaren auka jartzen. Bai, gure herriak badaki zer den mina, baina ez du aztu zer den bizitza, menditik kostara oi hartzuna doa alde mendik. Ez dugu inoren menpeko askatasuna nahi, eta hor dago lurra beraz aurritua, baina beti emankor. Eta haien botak zapaltzen dutenean, lur horrek kantatzen du berriro, ez naiz isilduko alde mendik. Hey! Bai dira gure kaleak, dira gure etxeak, baina gure irribarriak ez dira itzaliko. Biziak kalean, doinua bihotzean, gure erritmoan, herria askatzen. Begira nola dantzan, dabilen jendea, naiz etatzean argi urdinak pizten, trumoi eta ekaitza artean desobedientzia bihurtzen da melodia, eta irribarre batek botere bat desegiten du. Haien armak ez dira gai amorrua gelditzeko, egun batean joango dira okupatzaileak, eta kaleak berriro izango dira gureak. Ez dugu menekurik nahi, ez baina ez dugu gehiago indar, okupatzaile litzalik nahi, gainetik irakasleak, langileak, umeak plazan denok batera erritmo berean, eta gure trikia eta txalaparta haien ziren, haien porrazoak itoko dira gure dunuen artean. Entzun hau, ez da beldurraren sonua, hau da herri baten arnaza, hemen ez da inor geldituko, ez dago okupazio, nahikorik bihotza isiltzeko.